Zortzi egunez ospatu ziren Lekunberdin Elizbarrutiko udalekuak bertan 9 urte bitarteko 50 gazte parte hartu zuten. Udalekuak ondo pasatzeko eta atxeden hartzeko eguna prosak dira, baina baita gaztei laguntasuna, errespetua eta elkarrekiko laguntza bezalako balioetan ahazteko aukera emateko ere. Gazteek Jesusen ezagutzan sakondu zuten Kristau fedea eguneroko keinu txikietan ikusiz. Elizbarruti ezberdinetako 22 gotzain, horien artean gurea, Fernando Prado, berriki Kobadungako santutegian Asturiasen bildu ziren. Egun batzuk lasai igarotzeko, elkarbizitzarako, otoitzerako eta gai juridikoei, kanonikoei, administratiboei zein komunikaziokoak aztertzeko, izan zirela topaketaren arrazoia adierazi zuen Luis Arguello Monsignoreak, gotzainen batzorreko presidenteak. Sanina ziren gogo jardunak uztailaren 16ko gira ospatu ziren Azpeitiako Arrupe etxean. Jardunaldia Mari Jose Moreno koordinatu zuen, Elizbarrutiko helduen kristau sarbiderako ordezkariak. Ekimena interesgarriak erantzun bikaina izan zuen. Izen eman zutenek jakimena handiz parte hartu zuten bertan.